Zidane, nahi autobusia jonda gauza batek egiten dit ilusioa. Zerek? Gia naikia, gidana, mikrofonu hartuta gauzak indikatzia. Bai? Bai, jauna. Hemen, egazkinetan bestela ez da izaten, ez da? Zer, txaleku bat oidana, ez ziok. Hemen, zer, bombitu gotatzeko eta poltza izaten, jo eroskiko poltza. Eman da. Jomenia autobusa montatu baino lehen, kafe kon letxeta, kafesnia eta soba auketa, madalenak eta esatia. Gure postela bat izu, gloritetan da, biehe luzetan, estomagoa mutxu itxen da, eta gero komerik. Eroskiko polzan, bo. Zei jo komenia autobusien? Txiklik eta esatia, zer gero jendia puta gomen xamarra izaten da, eta txiklik eta beti zea asinto askitan teatzen dituzte. Eta txeste zerrek izan autobusia montatzeakoen. Vale, da komunea eta? Bueno, komuna nahiko zaila izaten da ajustatzea, zer gero autobus asko muitzen da, eta hor, armian jarri beharren, ez da, eta, ez da jarri beharren. Punteria bida. Punteria, bai, bai, bai. Vale, sozio, orduan, hemen eskerreta zer daukau? Hemen eskerreta daukau, Beasaingo Loina Zeliza. Aha. 1500 ez dakize urtetakoa. Mitikua. Mitikua, bai jauna. Hor eskuinetan ikusten dan bezala, da Ordiziko plaza. Horriken da azoka famatua. Mitiku hori ere? Bai jauna. Osondo. Eta hor eskeretan ikusten ari gara dizkide, goierretik jateatzen, legorreta. Eta legorretan ikusten ari gara, atxa, ontza. Eta egiteko hori gara. Sozio, bai? Neri beste gauza bat egiteit ilusioa, autobus batek. Zer gauza dizkide. Bai. Ez ez, junzu atzera. Atzea? Bai. Ara, hor maiztegi. Hor maiztegi. Hortxe da barrila. Iritxik, ja? Bai, jauna. Zuken ilusio egiten dira pixkat Errusiera ikastea. Bale. Momentu batien hola. Idratu bezako izkiazu. Bai. Ongit horri erritxik infernondiko Errusierako klasekin. Bai. Eno, kaixo nola esaten da Errusieras? Privet. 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 Agur nola da? Paka, lagunei. Paka. Edo, Das Bidania. Das Bidania. Aina, bai, bai, bai. Eo, minan Bidania ere bai, bai. Das Bidania. Oi, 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 oi. Eta eskarrik asko da, espasiba. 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 Herri txiki infernu handi noa zango litzateke Errusieras? Herri txiki malinki derefnie. Malinki derefnie. Malinki. Malinki. Derefnie. Malinki derefnie. Balxoe at. Malinki derefnie. Balxoe at. Herri txiki infernu handi, Errusieras. Bai. Zuaitz, adibidez nola esaten da Errusieras? Zuaitz, diber. Derefni. Gerefni, gerefni burritxiaga. Gerefni, Mikhail eta gerefni. No, ekel naiz, Mikel Mikhail da, ez da? Mikhail, Mikhail. Mikhail, Mikhail, Gorbatxo. Misha. Misha, de bai. Misha da, Mikeltxo, bai. Mikeltxo, Misha, ez bolida Misha, bak ez, Euskaldateko neskak, Misha. Olimpideetako hartza bezala, osuko Misha, obazan. Bai, bai, bai. Hemen txe, Goierriko Siberian gaude, goizeko ez dakiz orduan, bazkaldu be, trabaska txiki bat itea. Zurrutoz! Eharki inoa. Beira. Bai, botka ez da utxik hartzen sekula, eh? Bale, bale, bale. Botka hartu behar da beti zerbe janez. Zerbe janez. Bai. Nazdarobia. Nazdarobia. Zeko hemen txen nara gabuzak inartzia. Ona, boka, eh? Oso, nada, hau. La leche! Ke ba, garra da, honetzu besta. Egunkaria eta hogia. Bai. Ze martxa oin? Oain, ba, etxeakun, ba, gostari prestau eta emaztek eta bio gozaldu. Da, hoxe, zer da, eguneroko lan, o? Egunero. Beti seguro batzutan beti emaztea? Beti ni. Beti zu. Bai, nik jubilatu nintzen ezkeo. Bai? Beti amazazti urteotan, beti viajea berdin egin edut. Eta gosaria zein egiten dago? Nik, normalen nik. Zeu? Nik, beti. Bionzat gosaria, zutzat emazten zat. Hori da. Emazte zei zen duka? Maite. Maite. Eta nun dago maite? Ba, segun nagoian, egunero betzela, egunero gara egintan, normala, behatxik eta bost die, ba. Zain momentuan maite? Oan, oian dago egin. Zer. Bistuko, Jose? Bistu. Maite! Esan dira elkarrekin gozaltzen duzuela. Bai. Eta zuekin gozaltzen etorri naiz. Osondo. Bai? Bai, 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 bai. Irekiko dute... Bai, bai, segi. Irekiko dugu. Maite, barkatu gola sartzea hemen logelan, baina. Asko ez? Bale. Hemen ondo? Bai. Bai, bai, ondo. Osondo, ba.
Maite, nahi duzu jazten utziko zaitu? Bai, duzu. Egero, galdera bat, oia zein egiten du? Bion arte, normalen. Batzu da nire bakarrik bai, baina beha gola atzatzen da nire, bion arte. Bueno, Maite, zu jantzi? Bai. Eta gero Josek eta biok egingo oia. Gaur, bai. Zeu erregina zela. Oizu, ondo. Bai, jazten utziko zaitu, bale? Maite. Egunon? Egunon, oin bai, eh? Egunon! Ara, hor maizteniko Elizako frontoia. Hemen txibiltzezan garai batean Zumalakarregi gaztia zanean pelota jokatzen. Hori bai, beti fajin gorrilla jantzita. Ormaiztegiko zubia herriko simboloetako bada. Batzuk diotenez Eiffel ingenieriak diseinatu mentzuen. Ez dakigu egia den ala ez, baina asunto hori investigatzea guaz. Eiffelen maixutako bat izango zen. Ai ba. Labaldei eta ba, eskatik, Eiffel gerozkoa da. Ah, bale. Zuherrizko eraikuntza handia izan zen, garai hartarako ba, lako zubirik eta zen egiten. Ze urtetan izan zen gutxi gora bera, sari? 1862 Frantziko ba, enpresa da zen. Eta horiek, ba, hau egin ondoren eta bukatutakoan, joan ziren Egiptora azuango presa egitera. Guk herrik eta dauzkaguk egun moteko ormeztiko garrikalari gira. Ai ba, bai, eskai hemen goi herrin herrik motia dakate, ez da, bai. Gehiena, nola zeate? Gamiriko makilarik eta ormeztiko garrikalari. Ai ba, ormeztiko garrikalarik, eta hoi zergatik, zari? Eratako arrazoi bat izan liteke, ba, bat zeuden, eta bat behintzat ba oso ezaguna izan da, Baltasar Mazizidor, eta botatzen zuena, zubia aldenik alde harri batekin pasatzen zuena. No fastidies, bai. Bere arkoa egin da, taka. Baina, hoi dana harriekin pasatzen zuen? Harriekin. Batetik bestea, lurretik, hemen azpitik? Bai. Olkia. Odolkia, bai. Oso, na, oso famatua. Famatua da ormaiztik, olkia? Oso famatua. Eta titulo asko egetatakoa. Txapelena asko egetatakoa. Ormaiztiko? Ormaiztiko edolkia. Olkia, bai. Hainera egiten da San Andres Festan, egiten da konkurso bat, odolkina, eta hemen azartzen dira, egipuzko guztiko, eta euskal dut. Hona etortzen dira? Etortzen dira, konkursatzea. Hori probatu behar nik? Bai. Ramoni! Eta jesu zuaitzi! Haupa! Odolki pintxe bat, mesedez. Ramoni, kaixo, eh? Ramoni da. Zuaitz! Bai, eskerrik asko. Urte askotako. Bai. Esan di Mikelek, ormaiztiko olkia mundu horren ahala. Hori hala da? Bai, hala da. Bai? Bai, bai. Gaina, ormaiztik hasi zen, olkin izea, konkursoketa. Bai. Ojo, hamen, lehenengo txapelketak ormaiztik. Ormaiztik. Ta gero? Ba, gero, behasain, zumarra, horbizi... Baina hori zer irutzen zaizu dela hori da... Kopiatzea. Kopiatzea. Baina, hala, zaldi, horbizik odolki ara. Zerat, imundiala ere ez eta daue, Jesus Mari Deba, ara zegit, imundiala Bilbon. Gerra, eh? Ja. Kategoria? Bai, bia kolesterol, eh? Bia kolesterol, kolesterol eta la nivela deporte bizkatetan narkitxo. Osa honen kontrapuntu da, deporte ditia? Baina. Itzen duzu, Mikel Zugitun duzu? Gutxi. Gutxi. Asko mutxu, baina deporte betzela ez. Irizar autobusak dira, ormaiztegiko ikurretako bat. Munduan ezagunak dira, baina guk hor barrundik hobeto ezagutuko ditugu. Tornen ekin. Hala, eta hemen da eskazue pixkat muestrariak eta hola, Angel. Hemen pixkat eseriko, Angel, lasei. Ezea, Ribes kajunko bagina bezala, hemen txautu guzti. Zaten izan, lanea zatuta ez duzula fitxatu. Ez. Ez duzula fitxatzen? Aia, urte asko dara magu ez duzula fitxatzen. Ez urtean da ez sarreran. Eta hori bai, zortzi ordukin bete barra. Zortzi ordukin bete barra da. Hilabete batean edo zenbat autobus egiten dira Irizarren? Egunean zei. Egunean zei? Zei. Eta urtean? Ba, 1200 gutxi gora bera. 1200 gutxi gora bera? Hemen nengo dira ikusten. Ba, noski, noski. Ekutxatu goea eta... Bale, eartu. Gugu goea, tegozko goea. Biege politxe egin da goea. Bai, bai, eartu. Bai, bai, oso komo duak. Eartu. Turu, turu. Ai, ba, dios, ikusi, ikusi, hau. Ikusi ze biste impresionantia da honi, Irizarko planta. Fabrikea, planta. Zei linea. Zei linea. Iru alde batea eta beste irua. Aha. Hau da, autobusaren azken eguna. Azken eguna da. Bai. Gintza, zetan sabintza? Hemen, urbeltza jasotzen, etxera eramateko. Urbeltza jasotzen? Bai. Beltza dago? Ba, ez da urbeltza, baina urbeltza deitzen zaio. Ah, bai? Eta zer da urrona da, ala? Bai, sulfurosoa da, eta
Bai, ona azalentzako, azal gaixotasunentzako. Eta ze berezitasun dauka? Bueno, ba, usaina. Ostras. Arrautz ustel, usaina botatzen du, bai. Bai. Prou. Usaina. Bai, zapore gutxigo du, eh? Usaina ikaragarria. Bai. Kiratxa duka. Bai, bai, kiratxa. Arrautz ustel usaina dauka. Bai, zapore igual hainbestez, baina usaina bai. Zertarako dala hona esan diazu? Ba, azala gaixotasunentzako. Bai, hemen garai baten bainuetxe bat egon zan. Hemen? Bai, hemen txen. Iturri hau da hon lekun, ba, urputzu bat zehon, bai. Eta urputzu horren gainean, depositu bat egin zuten, ura bilteri datzeko, bai. Eta bai. Bainuetxe bat bai. Egiteko. Eta hori da, bainuetxearen horma, hortxe dago zegoen hori. Eta noizkoa? Ba, 1844 urtean inauguratu zen. 1844 ormaiztegin? Bainuetxea. Bainuetxea, ur honegatik? Honegatik, bai. Ze jende etortzen zen? Ba, garai hartako aristokrazia gerturatzen omen zen, bai. Hau da, behi da. Hau bai beltza dao? Bai. Ikusten da, benetan, beltza daula. Bai. Da zer dago, behan, azufrea? Azufrea, eta horregatik dauke, ba, ur beltzi zena, eta bueno, ikusten dezue kolorea, nola don, beltza. Bai, beltza. Eta kiratxare. Kiratxare hartzen da. Bai. Eta, esan diazu, aitonak etortzen zinean. Bai, bai. Eta noiz etortzen zinean, nola zan hori? Ba, bi urte ingurutik, ba, 15 urte bitartean etortzen nintzen. Aite jakin honea, ba, azte bukaeraro, bai. Abai? Bai. Eta gualdi txarra balen bat zuen, ba, igual behar pitxarra ekartzen zuen, eta pitxar baten dute bete, eta beti etxera juten ginen, urbeltza pitxarra hartuta, ba, etxean aukera izateko, aha, urbeltza edateko. Kontatu jozu, Borja, nundi zatoz harrik egin? Ba, hemen, pixa, tirada batzuk egin, San Migueletan, ze egin da, txapelketa, ormaiztiko harrikalari geha, eta... Karo, ez que zuen motea goiti zena da, harrikalarik ez da, ormaiztiko. Bai, ba, zizen horren ingurun, ba, harri, abe, botatzeko txapelketa bat egin da, hemen erritarrean harten da. Eta zuen entrenatzen nahi zea guain? Ba, bueno, bai, tirada batzuk botatzen. Adios, eta harri jazen bat pixatzeu, nireko bat, zuz? 2 kilo eta 80 gramo. Baka, pixu honek, eh? Bai, bai. Eta nola, esan nireko, San Migueletan itxezuela ormaizte diarro. Bai. Onjo, Borja, eta ze markadak azuzuko, ze? Ba, oi, 88 metro eta 85 centimetro. 88 metro eta 85 centimetro? 15. 85 centimetro, bai. Ila 89 metro. Da, bai. Gutxi, eh? Bai, gutxi falta, esan nahi dut, eh? Bai, bai. Baina, bastant distantzia hundila da, eh? Bai, botatzeko. Bai, bai. Hombre, besos duztarrakea, alaz, ez da buru jakei duzen, eh? Ida bazik esan duen, ez da, hemen, San Migueletan. Bai, bai, ja, behatzi aldiz, ira, ziet? Oh, olimpikoa. Ba, kasi, kasi. Ikusi aldezu, no año bota un arrille. La leche. Bueno, nortuko aldeu, no año jundan. Bueno, bai. Guzteko, vale? Metro aliatuko, ez da? Ba, pensate? Espero. Amen. Distantzi? Oita 7 metro terdi. Oita, intentzi jo askoik gabe, bota hu, oita 7 metro terdi inditu. Lehen Sabine kontatu dit, nola arrila botatzen zuten zubira, ormaiztegiko zubira, eta bai. Zea, eta zue saiatu altzate sekula olako... Sekula ez, eta tokau paren. Ez, ez. Bueno, egunen batean beste erronka berreia bakazu herri, ba, bota diate, egunen batean, bai, bai, bai. Bota aldizue. Iñaki Maiora bota zin erronka. No fastidies, bai. Bai, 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 bai. Eta egin aldezue o... Ez, ez teu probauren. Bueno, bain, desafioa bota eskero, hon hartu beharko da, ez da? Bueno. Gaur, hemen hola ni animatzeltzea zean nik. Nizena, ba, arbitroa nahi gona ibaztu. Bueno, bueno, proba ingo, bai. Animatzea zea? Bai, bai, bai. Hau iso, jaber, Iñaki bilago zen. Hori da. Iñaki, bain, harri kontutan hasi, venga. Ebitxe, harri kalari guztikin, fenomenokin, ormaiztegiko fenomenokin. Guazen ba, a ber, zeik edun. Ormaiztegiko desafio berri hemen daukau, Borja da Iñaki. A ber, zein aliatzen dan, zubila ikuitzea, ez da? No, harrik eta aukeratu jogu pixka bat, ez da birian hartzen. Bai. Ba, harri jek izan bio pixka txapalatola esan. Bai, izan behar du txapal txamarra. Velozidade hartzeko. Bai, eskina bizik gabe. Eta pixuaren norrearen arabenan, ez? Indarra eta pixua eta hori dana kontu nartuta. Asmatu egin behar da, bai, harriaren. Bai, bai. Bueno, harri jari importantia, araino aliatzeko. Zubila dazka 85 metro gutxi gura bera, ezta? Bai, orte da. Altuera. Horra aliatzien, nahiko lan izango dugu, Borja. Bai. Gitarra bakazu, baina hoi. Zein hasiko lehenengo? Bueno, hilara, gugu ya, banan botatzen, ez? Bale, zu aurrena? Bale, nire aurrena. Bai, bueno. Konzentrazio pixkat, txaketak entu, nik utxik entu. Horra, txiko, horra. Zer zer behazu, animatzia egola, edo ez? Ez ez duzte behar izango dianik, eh? Bueno, a ber, bas, Iñaki zeitu. Ba, ordoa, eh? Bai. Epa! Opa! Hortxe, hortxe bilia, eh? Jo, altu lartu behintza. Urruti dago, nintzat, urruti dago hori. Urruti dago, zubillo ikotzeko, eh? Oso, oso urruti. Bai, bai, bueno, lehenengo jortik eta Iñaki nahi ikusi deu, oin, Borja. A ver, a ver, me he hecho usted, a mi gorri bellot. Bastante altura, ¿sabes? Pichata, un gracio, tío. A ver. A ver. Pichata, orche, ahí da, Borja, terreno a reconocer. Dios. ¡Emancio! ¡Emancio! ¡Borja, emancio! ¡Hostia, ahí! ¡Una!
Paula, bai, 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 Asunena nator. Asunena? Bai, bea da traje hauen egilea eta azkenengo momentuko konponketa batzuk eta... Egitera? Bai, Asunena, bai, bai, bai. Berakin du trajeo? Berakin du. Artista, ordu? Goiti bera, artista. Esan dit, amagoiak traje hauzuk egin dozula? Ba, mie pixka behar lagundutare, bai? Lagunduta? Gutxi, artista bea da. Artista? Artista. Primerakoa. Baina, gozo bat, hauek zertarako egiten dira ero... Ormaiztegin festatan, festan aurreko azte bukaeran larun baten ikenda elegante negune. Aha, eta jendea elegante jazten da? Jendea elegante jazten da, eta hortako... Hortarako egiten da? Bai. Eta hau ze mendetakoa da ero... Emeretzi-nueve, bai. Emeretzi-nueve mendeko elegante janskera edo. Bai. Bailari izan gara baten hemen. Etortzen ziren Madridik eta mutoki askotatik doktore jantzita. Horren, garai bateko ormaiztegiko balneariora... Aristokrazia horrela etortzen zen. Oida, bai. Ah, eta gero, baina festa hau noiztik egiten da diote elegante eguna. Bost urte hola uste. Bost urte. Bost urte. Bai. Eta ordutik hasi zinen aso nolako egiten? Bai. Zeu jostuna zera? Bai, izandakoa. Izandakoa. Bai. Eta hoin, hobia ero lan... Nire hobi bat. Zure hobi bat da jostea. Bai. Eta jende asko etortzen zaten magoia bera gara? Erri guztie pasau da, erri guztiko emakumak gehienak. Bai, da, pixkanak ikusten juteko, eh? Sombreroa, hartu esaketan magoia? Bai, bai, bai. Gau garesti izango da, karua. Hau, armazoia bi euro, txinun. Txinoko da? Txinotik. Baina, zer da txinoko hemen? Hau, armazoia. Ei, ba, dio. Hau zer da, lastozko... Hau, lastozko sombreroa. Ai, bai, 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 bai. Osa, ze zute... Festatakartan deuna, jorgar. Jorgarako txapela? Balea do. Balea du? Hau iteko, ojo. Hemen dik zehateazen dan. Hortik, seitun, etako izu zeiten dian. Oain? Oain, seitun. Dios. Ojo. Ia, ego, ne? Hau ikusi gero eta. Aurrena, hau. Hau atzen uzten da. Bai. Etoan jartzen diote hemen. Asun, hauek laurak ere, karua? Txinotik! Hauek txinotik! Bi euro, euro tardio, loke zea. Honek ere txinotik? Hau ez, hau ja, esan da... Hau ez txinok, hau txekentzeko na. Hau txekentzen ibiltzi joan oitakoa. Txinotik. Hau da, plumeroa ero... Plumeroa da. Hortik atatakoa da. Jaietan ibiltzeko sombreroa, lora txinokuak, plumeroko... Txinore. Tak, emberetzi harremendeko sombrero bat. Minutu bat ere inda. Zun, barra egiten duzu? Bai. Zaka, deitzura... Eskara. Deitzura honak zela. Sombreroa, gero... Aterkie. Aterkie hau? Esplikatuz, nola egiten dago? Dana, soltau lengua eta, eba eta, Jose. Aterki normal bat zan hau. Txinokoa baita. Dana desmontau zon. Bai. Eta gero, hau txinoko mantel bada baita. Mantela mai gainerako. Bai, txak mantela zai. Emeretziaren mendeko aterki bat. Bai. Elegantia. Hori da. Poltsa ere bai. Poltsa? Hori... Horreke misterioa dut. Hemen azpin damarre, kolakon tapea. Kolakon potien tapia? Bai. Dau hemen azpien? Azpien forrauta. Ez... Ara, bikin horra kusus. Bai, hemen tak, azpien gogorra duka, kolakau. Gero. Ikusten dut hemen. Hau zer da? Kamafeo. Kamafeo? Kamafeo. Eta hau bai, barkatu baina hau bitxi den da batetik ero erosita edo? Ba, bitxi du nendek ez da uste, kalestik die. Eta nendik lortu oso? Hoi, beno horren bisuteri batetik. Amonak eta jutin dien toki. Eta zen, amonak hau juten dia eta ekartzen di... Ba, baina enkargatu da, hogei hori egin behaldu nun, amona bat. Amona behaldu oso? Bai, biarra etortzeko, horako egin. Amona bat junda beni horre eta? Bai, esan diok amafeok ekartzeko, hori du manion da sartzen zien guztik ekartzeko. Hori eurokin. Bai. Eta gero, ikusten dugu, gona eta goiko... Blusa. Blusa. Zinturoia. Zinturoia. Bai. Hori bizela bildu iten da, da zoze gorra behar du. Da toldoa. Eh? Toldoekin. Asun, zelan toldoa? Toldoa, amen, undaukean? Horrekin gerriko? Horrekin beti duzu, nola zeharki dauken. Toldo zatia hartu? Bale, eta jarri, eta jarri.
Abik, hau da? Hau forrau. Hau forrau? Eta gerriko. Estilizatzen dago. Eta eseitzen zeanen ez da... Ez da boi, ez da doblatzen, ez da... Orduan, tela ona bezala da? Onena. Onena toldo? Onena. Emeretziaren mendeko gerriko bat eiteko... Toldoa? Telarik onena? Toldoa. Toldoa, apunta. Bai, jauna. Kamentxe haude, Asun, Amagoi eta Hirurok, 19. mendean Ormaiztegiko balneariora etortzen zian aristokratak bezala, eh? Ek? Bai, jauna.